Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak markaturik eraman itzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hoi jainko, zure semearen bitartez, betiko argia sorrarazi duzu herrialde guztientzat. Egizu zure herriak ezagutu bezala bere salbatzailearen misterio sakona. Ezagupen horretan aurrera eginez, egun batean inoiz itzaltzen ez den argira heldadin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarregen bizi baita gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoluaren epistolatik, senide maiteok, hau da jangoikoagan dugun uste ona, haren nahiaren araberako zerbait eskatzen badugu, entzuten digula. Eta eskatzen diogun guztia, entzuten digula jakinik, badakigu ere, eskatu dioguna iritsia dugula. Norbaitek ikusten badu, bere senideak heriotza ez dakarren pekatu egin duela, egin beza otoitz eta jainkoak bizi emango dio, heriotza ez dakarren pekatua egin duenari esaten dut. Izan ere, bada, heriotza dakarren pekatu bat, ez naiz horrekin ari, otoitz egiteko esatean, zuzentasunik eza guztia pekatu bada, baina badira, heriotzarik ez dakarten pekatuak. Badakigu, jangoikoagandik jaiotenak ez duela pekaturik egiten, baizik eta jangoikoaren semeak zaintzen du, eta gaiztoak ez du ukitzen ere. Badakigu, jangoikoagandik gerala, eta mundu guztia gaiztoaren menpean dagoela. Badakigu, jainkoaren semea etorri dela, eta adinen eman digula, egiazko jainkoa ezagutzeko. Gu egiazkoarekin gaude, haren seme Jesu Kristuri esker, hau da, egiazko jainkoa eta betiko bizia. Hene semeok alde sasi jainkoetatik, jaunak esana. Erantzun salmoa. Maite du jaunak bere herria. Maite du jaunak bere herria. Kanta jaunari kantu berri, haren gorespena zintzoen batzarrean entzun bedi. Maite du jaunak bere herria. Poztu bedi Israel bere egilearengan, hala ibitez Siondarrak bere erregearengan. Maite du jaunak bere herria. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Joan baitu zutela jakin zuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Nazaret utzirik, itsas bazterreko Kafarnauna joan zen bizitzera, Zabulonen eta Neftaliren mugetara. Horrela bete zen Isaias profetak esana, Zabulonen lurraldea, Neftaliren lurraldea, itsas bidea, Jordanez beste aldean, atzerritarren Galilea. Ilunpetan zebilen herriak argi handi bat ikusi zuen, herio itzalpeko lurraldean zeudenei argi bat agertu zitzaien. Orduan hasi zen Jesus hotsegiten eta esaten, bihotz berri zaitezte, hurbil data zeruetako erreinua. Jesus Galilea osoan barrena zebilen, haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hotsegiten eta gaitz eta min guztiak sendatzen herrian. Siria guztian zabaldu zen haren izena, eta gaixoak ekartzen zizkioten, edozein gaitzek eta oinazek joak, deabrudunak, erorminduak eta perlesidunak, eta sendatu egiten zituen. Eta Galilea, Dekapolis,
Jerusalem, Judea eta Transjordaniatik etorritako jendetza handiek jarraitzen zioten. Jaunak esana. Gaurkoan, otaren zazpian, Elizak ospatzen du San Raimundo Peñafortekoa. Dela, legeen munduan, abogatuen munduan, jurisprudentzian, mundu juridiko horretan lan egiten duten guztien zaindaria. Eta, esan genezake, Elizak horri batez ere alako santu jartzen dio, berak ere legegintzan eta lan handi egin zuelako San Raimundo Peñafortekoak, eta batez ere gogoan izan da, saiatu beharra daukagula, legeak gizakiari laguntzen, legeak justoak izan daitezela, eta badagoela lege bat edo justizia bat naturala esaten zaiena, lege positibo konkretuen gainetik dagoena. Da, arau konkretu guztiak nahi eta nahi ez beharko dukete beste justiziaren arau natural horien menpean egon. Eta honek adierazten baitu legeak egin behar duela gizakiari zerbitzu egin, lagundu mundua modu justoagoan, egokiagoan, hobeagoan antolatuan izateko. Eta gaurkoan horregatik ospatzen dugu San Raimundo Peñafortekoa. Eta beste aldetik, oraindik egun berrialdi giroan liturgikoki, ez eta sozialki esan genezake, ja aurreratzen ditugula gauzek, batez ere errege eguna pasata, epifania pasata, baina liturgikoki datorren igande arte, Jesusen batalloa ospatzen dugun egunen arte, oraindikan egun berri giroan daude. Eta gaurko evangelioan Jesus agertzen zaigu, hizketan eta bi gauza aipatu nahi dituzke. Lehenengoa, hain zuzen ere, Jesusek bihotz berritzera deitzen gaitu guztiok. Pentsatu behar dugu, Jesusek orain dela 2000 urte esandako hitzak ez direla bakarrik hitz historiko batzuk, garai hartako jendearentzako Jesusek esandakoak, baizik eta pentsatu behar dugu, bizirik dauden hitzak direla eta guri ere zuzenduak direla. Horregatik Jesusek guri ere esaten digu, bihotz berri zaitezte hurbildata zeruetako erreinua. Horrekin ere, adierazten digu Jesusek, zeruetako erreinua ez dugula ikusi behar, etorkizuneko gauza urruneko bat bezala, baizik eta gure garaian, gure bizitzan, gure bihotzan presente egin daiteken gertuko errealitate bat bezala baizik. Eta bigarren gauza, aipatu nahi nukena eta honekin bukatuko dut, gaurko evangelioaren inguruan, da nola Jesusen gana eramaten zizkioten, agertu zaigu gaurko evangelioan, baina evangelio askotan agertzen zaigu, garai hartan zauden gaixo guztiak, gaizki zeudenak, laguntza behar zutenak, oso bereziki baztertuenak. Eta gaurkoan aipatu dizkigu, horietako batzuk, deabondunak, erorminduak, paralitikoak, eta gaixoan zeuden guztiak Jesusen gana eramaten zituzten. Pentsatu behar dugu, halako humiltasun horrek Jesusen bihotza ukitu egiten zuela. Guk ere, eskatu behar dugu, ez da gaitza handirik ez euki, baina beti euki dezagula konfiantza sakonura. Jesus gure mediku bezala, gu sentatzen gaituen pertsona bezala, bere premian dauden pertsona bezala senti ezagula. Eta egin izagun orain eskariak. Eskatuko dugu bereziki gaurko egun honetan gaixorik dauden guztien alde. Eta munduan dagoen pandemia hau lehenbailehen bukatu dadin. Eskakizan dugu jaurari. Eta gure irakoen alde, gaurko mezasatuan bereziki gogoan izango dugu Juli Jaguna jaunak bere baitan hartu, eta handik gure aldekin ezan eskakizan dugu jaurari. Entzuna itauna bihotzez egiten dizkizu eskakia Jesu Kristo gure jaurari bitartez.
jaunan, eta salutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, hori tardo hauek zure espiritu hori xubiz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin zen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, hori hartu eta eskerrak emanez atindu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio gutatik, hau bere gorputza da zuentzat emango dena. Afalduak berdin jabizaturik, berrizen eskerrak emanez, bere ikasleek eman zien esanez, hartza zuen eta eran guztio gutatik, hau bere odolaren karizketa, itungarri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ongia eta salamenaren kabiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu behituzulako, eta apagin eskartzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoa izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egizan, eramazu maitasun eskola Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta bizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropena palinan gure sendeak, bereziki Juli eta hildako guztiak ametzazuzu nortegiaren argitan. Erroki izan izkigu horren, guztio betiko bizitzen etxenezagun. Jango Korrean Mariako Batxuarekin, San Jose Benesenarekin, Apostolu Santuekin, eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez etzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri eta jangoeko albuztu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerama, santu izan beti zure izena. Etor beti zure erregioa, egin beti zure nahiak zeruan bezala horregatik. Emailu zure argumentako gugia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrak barkatzen dien dizkego. Eta ez, guten taldeak eman, baina atera gaitza zuetzetik. Atera gaitza zu jauna gaitz guztietatik. Emain guztu bakea gure burutan, zure errukiaren eskarkatutik garri bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostoluei bakea uzen dizuet, ere bakean ematen. Begira zure egizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu egizari bakea, eman batasuna, adregen bizita iztera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik emakabe, emaiozu bakea elkarri. Jangoikoaren ditutza, zuk entzen zure pekatua, una hemen jangoikoaren ditutza munduko bekatuko zen duena, zorion suak jaunaren bainan dituak. Jauna, ni ez naiz zion zure txera sartzeko,
Lord.